Bueno, hau, txondartzulua da izatez antzeinakoa, zaharra. Baina berritu indeu. Lehen zan askoz txiki igua. Oain, dauzke, 28 alde batetik bestea, diametroa, ez dakit. Hola, esplikau behar. Da, gero, txondartzulu egin da gero, hasten da txondara kargatzen. Sartzen da, alkatea, deitzen zaiona. Lau estaka izaten die, kruzen, haiek lotuta dihozte. Da gero hasten da, adakie, eurmea, bueltan, alkate horien bueltan, eta gero oso ondie, eurrik ondin hasten da. Da horko dozen erdi bakarga, ikatz, neurre sartzen zaion garaien, ia bihar nilare hasten da suetxe egin. Gora. Suetxea da, eur batzu pitzatu, eta guk txantile esaten diu, eta egiten da kuadron, txantilekin, ume koskolak etxea garai baten egiten zuen bezala. Tipo horta. Eta suetxe hori egiten dan garaien, 2 hilara batea dihozte, kargatzen. 2 hilara hortan, suetxen kontra botatzen die troko batzuk, troko motzak, moztu, eurre, eta troko motzak. Geoia, luzea, normala, eur, normala. Eta 2 hilara batea dihotze kargatzen. Eta 2 hilara horiek kargatzen dienen, eurre lorie daun guziekin, urdun ematen zaio, adakie, berdinga eta adakie. 2 eur klasek megok die. Ematen zaio, txondartzulua bete arte. Eta gero ateatzen zaio atzea berriz suetxea gora. Luzatu, eta puntan behize troko ginartzen da puntea. Eta behar dan tamainaino, txondarrak beak haintzen do lekuaino. Da gero, ane botatzen zaio gainetik adakie, dauken bezala, ja bukatuta da hori, adakie botatzen zaio, beti haintzen do bezala. Da horrela bukatzen da, eta gero gainen, horri ikusten dezuen bezala, zotal bat jartzen zaio, suetxe hori. Gaur egin do bezala euri egiten baldin mao, defenditzeko, pixka, lehorren eoteko. Txondor hau oso handia da, eta azentziok erabili duen egur kopurua aldiz ikaragarria. Egurre hemen egongo die, berroi bat olona da bai. Zegur klase? Gehiena pagoa. Eta zea, elorrie. Oso ona. Pagoa baino ere hobea da ikatza egiteko. Elorrie. Ikatza hobea da gaina kalidarez, eta egiteko ere oso ona da elorrie. Elorrie daukenek bastante dauke urre, lorin. Mehen batez, pagoa dana mea. Mea pagoa, ikusten da, pagoa dauke mea. Baina lorin elorri ere bauke eta pagoa. Bietati dauke. Honek euko ju hoiek gutxu gora bera, klaro. Oain sekauta dago, eurre baino berroitonela da, Txondorrak oso ondo ertsi behar dira. Hermetikoak izan behar dute, presio heltzeen gisara. Eta txondorrak isteko lurrezko zoiak erabili ohi dira. Prozesua bukatze hartzegoela, azentziok bere seme Ferminen laguntza izan zuen. Bien artean, etengabe jardun zuten txondorra goitik behera zoiz estali zuten arte. Izan ere, txondorra guztiz isten ezpada, aire gehiegi sartzeko arriskua dago, eta hori oso larria izan daiteke. Airearekin zura erre egiten da, eta hori da ikazkin bati gerta dakiokeen gauzarik okerrena. Errez, eosi behar da txondara. Erretzaik ez da, erreiz gautxe egiten da. Errea da, zue garren ibiltzea, eta hor ez da garrik izaten barrun. Hor zue hoten da, zea bat, vapore bat. Zue da, baino vapore bat. Osea, lamai gabe, garri gabe. Zu garri gabe.
Ostole horrak ere oso egokiak dira txondorra isolatuko duen geruza egiteko. Azentziok ez du atsedenik hartuko txondorra guztiz ostoz estali arte. Baina oraindik azken osagaia falta zaio txondorra behar bezala ixteko. Basoko lurrezea. Txondorrek 2 aste inguru egon behar dute egosten. Hori dela eta prestatu egin behar dira udako ekaitzei aurre egiteko. Ostoezeak lurrarekin nahasirik, busti ezinezko geruza ezin hobea izango dira. Ez da euri-urik sartuko eta asua ez da kanpora irtengo. Hau tapatzen da, honen araberea da, horbela aurrena eta lurre gero. Eta zue hor barru neon behar du, kanpo atea izkio oso okarra da zue. Horbelak eta lurre bie bat egiten due. Eta ez du usten zui kanpo ateatzen. Eta hor barru neurrek eosi beharra dauke. Baina bizitzako gauza guztietarako bezala, lurra ondo zabaltzeko ere teknika aproposa behar da. Eskarmentu handiko urteek irakatsiko digute nola egin behar den. Ez, hoi ezein. Horrek ez behar, meialu nahi, osea, palarrik hor da. Lehen, ikazkinek taldeka egiten zuten lan. 3 hilabete ematen zituzten mendian eta txondor batean baino gehiagotan jarduten zuten. Hainbeste egurkono egoten ziren beraz euskal mendietan barreiatuta. Egun sentian, lanean jarraitu behar da. Txondorra lurrez estali behar da eta. Ondoren, betegarriak, zurezko puska txikiak sartzeari ekin behar zaio. Betegarriak txondorrari su ematen zaionean hasiko dira erretzen. Ez aldo funtzionatzen eo. Bai, bateri bajo baldi mauke, solto txarra. Gure entipoa zeok, bateri bajo baldi mauke. Bueno, zapatun, egin nun tapatzen, prueba babezela. Eta gero, atxalden, eman egin nun zintoroia. Zintoroia gute hitzen diu. Ola erdiaino ola tapatuen duen, atxalden. Ematen zaio goien, behera baino ez zerbait lorixego, geixeo. Bai lurre eta bai horbela. Da, gaine antzekoa atzo tapatu deu. Hortik gorakoa atzo tapatu eta guk arbeldik esaten diu. Hau da, lurre behar ez etortzeko, ola pixka hartzen dan defentsa bat. Arbeldik esaten diu. Eta, oain, zue sartzeko garaia aldatu da, eta oain zue sartu harko diu.